Bai, bale ba. Kaixo, egunon, ongi etorriak gaur udaletxera, Eibarko udaletxeko bilkura areto honetara, orain zuen ikaskidiekin egon naiz berbetan, eta esan diet gu hemen egoten garala bilkuretan erabakiak hartzen, eta asko posten gaitu zuek ere udal bizitzan parte izatia. Eta eskerrak ematen dizuet, nire izenean, ni naiz ingurumen saileko arduraduna, zinegotzia eta arduraduna, eta ongi etorria eta eskerrak ematen dizuet nire izenean, baita nire lankidien izenean ere bai, hemen daudenak eta hemen ez daudenak, eta esan behar dizuet baita ere alkatia gaur ezin dela hemen egon, baina, bera proiektu honen partaide da, eta uste dugu elkarlana oso garrantzitsua dela, eta gaurko bilkura hau, bilkura txiki hau, elkarlanaren adibide oso garrantzitsua da, zuen lana eta gure lana elkartuz, helburuak, kasu honetan ingurumen munduko helburuak, errazago eta lehenago bete ahal izango ditugulako. Beraz, mila esker, gurekin egoteagatik, egiten duzuen lanagatik, eta orain lasai-lasai egon, guztion artean erantzunak edukiko dituzuelako. Aukeratutako gaia, ekoizpen eta kontsumo arduratsua oso gai garrantzitsua da, eta guztiak gara, edo izan behar gara arduratsuak gai honetan. Eta elkarlana aipatzen dudala, elkarlana izan behar da, zuen artean, gure artean, herritar guztien artean, aldundiarekin, jaurlaritzarekin, eta gustauko litzaidake aipatzea, joan zan urtean, haurretan erabeen lege berri bat onartu genuela, babes handiarekin, eta lege berri horrek zue guztiak gehiago eta hobeto babesten zaitxue, baina aurrera pausu oso handia suposatu du zuen eskubideak benetan errealak izaten. Ze zuek, aurrak eta nerabeak dakazuez bete beharrak, baina eskubideak ere, eta eskubide horien artean dakazue entzunak izatiarena, eta gaur entzunak izango zarie. Eta baita ere parte hartzeko eskubidea dakazue, eta gaur parte hartzen zaudete. Beraz, ez naiz gehiago luzatuko, eskerrik asko, eta, bagoazen lanarekin hastera. Kaixo, gu Mohamed eta Sara gara. LH5 eta 6. mailako ikasleak eta Urkizu eskolatik gatoz egindako lana. Garaian garaikoa kontsumitzen den edo ez aztertu dugu eskolan. Horretarako Urkizu eskolako inguruko merkatu eta dendetara gerturatu ginen eta bertan saltzen ziren produktuen jatorria zein zen begiratu genuen. Horretaz gain, herritarrei kontsumitzen dituzten produktuak zein jatorri duten eta garaikoak diren galdetu diegu. Ondorioak, garaian garaiko kontsumitzeko kontzientziazioa piztu behar dugu herritarrengan. Konpromezuak, naiz eta gustokoen fruto edo barazkia ez izan, garaian garaikoa kontsumitzen saiatuko gara. Proposamenak, kontzientziazko kanpaina bat martxan jartzea proposatzen diogu udalari. Horretarako hainbat ideia ditugu. Bat, garaian garaiko produktuekin errezeta txapelketa bat antolatzea. Bi, garaiko produktuen ilustrazioekin herritarrentzako erabilgarri izango den produktu bat banatzea. Adibidez, egutegia erosketak egiteko zerrenda imantatua, imana jolas bat agenda eta abar. Eta 3, azokan garaiko fruituak saltzen dituzten ekoizleei laguntzak ematea. Bai, kaixo, Mohamed eta Sara, eskerrik asko zuen proposamenagatikan, eta erantzun aurretikan, 3 proposamenak oso onak iruditu zaizkigu.
Eta, bueno, azkenean gai honi lotutako tailer bat martxan jartzea aurre ikursita dagoia udazkenerako. Azkenean, ez dakit, badakizu edanok Errebal merkatu plaza dako gula hor, baina, bueno, plaza hau ezagutaraztea ematea eta, bueno, berdako produktuen ekoizpena bultzatzi izango zen proiektu honen helburua. Gero, igual, jakingo dozu ere bai, dagoela beste proiektu bat ja martxan LH 5 eta 6 ikasliekin eta DBH bat eta bikuekin dala baserrixe aurretikan, ez dakit parte hartzen dozuen proiektu horretan, eta azkenean da inguruko bizita eta produktuak ezagutaraztea ere bai. Eta azkenikan, azkeneko puntuari lotuta esaten duzuena laguntza ematea baserritar hauei, diru laguntza zuzenak ezin dizkiegu eman udaletikan, baina bai da egia Errebalko plazan beren postua jartzeko kuota oso txikia ordaintzen dutela. Eta alde horretatik laguntza hori ematen zaie. Baina, esan dudan bezala hasieran eskerrik asko zuen proposamenagatikan eta kontuan izango ditugu aurrerantzean. Kaixo, gu Mohamed eta Libe gara, 6. eta 5. mailako ikasleak eta San Andres ikastetxetik gatoz. Egindako lana, ikasturte honetan ekoizpen eta kontsumo arduratsuaren inguruan hainbat ekintza eraman ditugu aurrera. Hoietako bat eskolan urtero ahaztuta gelditzen den arroparen inguruan izan da. Argazkiak ikusten duzuena urtero errepikatzen den egoera bat da. Ikasturte arropa pilo bat ahaztuta gelditzen da eskolan. Ondorioak, 3 hilabetetan galduta gelditu den arropa ikusi ondoren, ondorio hauetara iritsi gara. Arropa gehiagi dugu eta zeozer galtzen dugunean ez dugu faltan botatzen. Ez gara gure gauzetaz arduratzen. Arropak ez daude markatuta, beraz ezin dira bueltatu. Konpromezuak, ezin dugu ukatu, arropa horren ardura gurea dela, eta eskolara ekartzen duguna berriro etxera bueltatu behar dugula. Gure konpromesua gure gauzetaz ardura gehiago ipintze izango da, eta denontzat lagungarria izango denez eskolako familia guztiei. Hurrengo ikasturtera begira arropak gure izenekin markatzea eskatuko diegu. Proposamenak. Herri mailan badaude erakunde batzuk arropa, jostailuak, altzariak jasotzen eta banatzen arduratzen dutenak. Baina zeintzuk dira, nun daude, zer egiten du udala holakoetan. Informazio hau herritarrei helaraztea garrantzitsua dela deritzogu. Egunon, Mohamed eta Libe, ni Andoni naiz. Esan bian notzuen udalak ezin duela. Udalak ezin duela entitati pribatuen datuak zabaldu, baina jakin dezazuela Ibarren badabazela 11 kontenedore gauza zaharrak, arropak eta bestelako gauza jasotzen dituenak, hortikan bialtzen diazela planta batera nun antolatzen dira, ondo jartzen diazen berrez erabiltzeko eta entitate diferentetara bialtzen diazela, adibidez, Caritasera edo parrokia ezberdinetara. Hori da, bakarrikan. Kaixo, gu, Aia, Iri eta Erraina gara, 6. mailako ikasleak eta mailako eskolatik gatoz. Egindako lana, jostailuaren barazki eta frutaren kontsumoaren, zaborraren, trataeraren eta uraren kontsumoaren inguruko inkesta egin ditugu. Ondorioa, jostailuak ondo badaude ez botatzea eta jostailurik gabe jolastea ere gustatzen zaigu. Dendetan ez daude beti barazki eta fruta berdinak. Beharrezko produktuak erosi behar dira, horrela gutxiago botatzeko zakarrontzira. Eta uraren kontsumoaren kontziente gara, baina gehiago gutxitu daiteke. Konpromisoak, jostailuak elkartrukatzen aleginduko gara. Uraren kontsumoa gutxitzeko neurriak hartzen jarrituko dugu. Proposamenak, herrian
jolasteko parkeak badaude, baina euria egiten duenean ezin dira erabili. Beraz, parke batzuk estaltzea. Hondakinen kasuan, herritarriekin kontzientziazio, hitzaldi eta formazioak egiten jarraitzea. Egunon naia, egunon Iria eta egunon Rania. Ni Arantza naiz, eta nabaitzen da, hotxa ez daukatela oso ondo. Nik ere bai 5 urteko semea daukat, eta sarritan, badakigu Eibarren, euri desiente egiten duela, eta askotan, ez dakigu nora joan, eta horri biltzen gara, ez, aterpe bila. Orduan, zuen eskaera hau, benetan oso ondo datorkigula familia askori. Baina ez bakarrik haur txikiak dituzten familiari, baizik eta zuen adineko umeak ere parke estaliak behar dituzte, eta gu udaletik, eta badakit hemen nire urkizukoak lan parte hartzaile bat egin dutela Faustoko parkearen inguruan, Gabilondo eraikina ezagutzen duzuen ez dakit, hor dago Urkizu eskola behan dago orain eraikin handi bat eta berrizten ari dira. Eraikin horren barruan eukiko dugu espazio zabal bat eta estalia bertan egon alizateko. Ekialdea dela horri, Hasita, Inbarrena, Urkizu, zona horretan bai aurre ikusten dugu ere parke bat estaltzea, eta baita ere beste bat Mendebalde aldean. Oraindikan zehazteke dago, ze hori azterketa bat egin behar da, obra sailak egin behar du azterketa hori, orduan zerbait gehiago dakigunean jakinaraziko zaizue, bai prentsa, komunikabideen bidez hori ateratzen da, eta bai aipatuko dizuet ere bai auzo bat berritzen ari dira, urbanizatzen ari dira Mutiola auzoa, hor parke txiki badago eta parke hori bai berriztuko da, ez da aterpea jarriko, baina bai berriztuko da. Eta aterpearena bai euria egiten duenean eta bai eguzkia egiten duenean. Ze eguzkia egiten duenean ere, batzutan, bero izaten dugu eta itzal bezala ere oso aberazgarria da. Oso interesgarria eta eskerrik asko. Kaixo, Aia, Iria eta Rania, ni eba naiz, eta zuen galdera eskaera bat da gehiago, eta eskaera gisa jasotzen dugu, guztiz ados gaude, eta esaten duzue egiten jarraitzea. Horrek esan nahi du egiten dugula, baina jarraitu egin behar dugula. Eta gizartea kontzientziatzeko eta gu guztiok kontzientziatzeko dugun tresnarik onena informazioa da. Eta informazioa zabaltzen jarraitu behar dugu, udalak hortan ardura dauka baita ere, eta ingurumen arluak ere bai, horretan jarraituko dugu, eta baita ikastaruak, tailerrak, eta hainbat ekimen egiten, eta ideia gehiago okurritzen bazaizkizu ebe bai guri esan, eta aztertuko ditugu, eta guzti hori aurrera eramateko baliabideak behar dira, langileak behar dira, aurrekontua behar da, dirua behar da. Orduan guzti hori kontuan edukitzen dugu eta ziur egon lanean jarraituko dugula. Eta berriro esaten dizuet eskerrik asko lanagatik eta dituzuen ideiak eta eskaerak urtian ziar bebai, bide batetik edo bestetik, guri helarazi mesedez. Eskerrik asko.
Kaixo, Rui bat Jafsa gara. 5 eta 6 mailetako ikasleak eta edateko Andaramaitik gatoz. Egindako lana. Gure eskolan inkesta ezberdinak bete ditugu, jostailuen eta hondakinen kudeaketaren azterketak egiteko. Ondorioak. Azterketa horietatik ondorio hauek atera ditugu. Jostailuei dagokionez jostailu asko ditugula, eta erabiltzen ez ditugunean gordetzen ditugula, ondorioztatuta dugu. Eta hondakinen dagokionez ikusi dugu leku gehienetan ontzi mota ezberdinak daudela, baina hobetzeko aspektu batzuk ere somatu ditugu. Askotan ontziak beteta daudela, ingurua zikina dagoela eta zaborra txarto sailkatzea dela. Konpromezuak. Guk konpromezu hau hartu dugu. Zaborra hobeto sailkatzen saiatuko gara. Proposamenak. Udalari proposamen hauek luzatzen dizkiogu. Jostailuak berrerabiltzeko tailerra antolatzea. Kontenedoren inguruan hobeto garbitzea. Egunon, gazteak. Udalaren konpromesua gauzak, objektuen berrerabilpenaren alde da. Eta horretarako urtean zehar bigarren mailako, hiru azok antolatzen dira bigarren eskukoak, gauzak saldu eta erostekuak. Eta egun horietan bebai, itxen dena diaz tailerrak, bigarren eskuko gauza horiek bererabiltzeko edo beste bizitza berri bat emoteko. Da egisa da bebai, esaten duzuena gauzak berrerabili biadiazela, ez jostailua bakarrikan, baizik eta beste gauza asko bebai, beste bizitza berri bat eman aldiezagukela. Bale, eskerrik asko. Egunon, Isabel naiz, ongi etorri denoi udaletxera. Eta, mankomunitatearen hondakinak biltzeko zerbitzuak, edukiontzien eremuak hidrolimpiatzeko makina batekin garbitzen ditu. Mankomunitateari zuen eskaera helarazi diogu, eta aurten premia handiagoko garaietarako zerbitzu hori indartuko dutela baieztatu digute. Bale, eskerrik asko. Kaixo, gu Rodaina Broujagir eta Maren Kortazar gara, 5. eta 6. mailakoa. Eta Juan Antonio Moguel ikastoratik gatoz. Egindako lana. Aurten, Agenda 2030ko 12. helburua landu dugu, ekoizpen eta kontsumo arduratsu. Hau, horrela izan da, gure egunerokoan eskolan sortzen dugun plastikozko zaborren kudeaketa egokia egiten ote dugun aztertu dugu. Astean sortutako plastikozko kantitatea pisatu dugu eta emaitzak aztertu eta ikas komunitariari zabaldu diogu. Ondorioak, naiz eta hondakinak sailkatzeko edukiontzi desberdinak izan, ez dugu hauen erabilera egokia egiten. Nahi baino gehiagotan plastikozko hondakinak edukiontzitatik kanpo aurkitzen ditugu. Konpromezuak, ikastetxeko ikasleei zaborraren sailkapen egokia egitearen garrantzia gogorarazi. Gutxitu, berrerabili, birziklatu, ideia landu. Etxetik ekartzen den hamaiketakoa berrerabili daiteken tuper edo poltsendan ekartzea. Harik eta zabor gutxien sortzeko. Proposamenak. Zakarrontzien falta diren puntuak identifikatu eta toki hauek zakarrontziz hornitu eta apurtuta dauden zakarrontziak berriztu. Zakarrontziak gehiagotan uztu. Kaixo, Maren eta Rodaina.
Begira, udalean, ezakit ezagutzen duzuen, udal brigada kalean ibiltzen dira lanean eta altzariak egoera honean dauden eta behiratzen dute, zerbait puskatua baldin badago aldatu. Horretaz gain, mankomunitatea garbitasunaz eta zakarrontzietaz arduratzen da, eta datu bat emango dizuet, Eibarren daude 800 zakarrontzi. Eta horrek suposatzen du 100 pertsonako 2,75 zakarrontzi daudela. Kopurua oso altua da, eta Europako iparraldera joaten bagara, hor distantziak zakarrontzi batetik bestera luzeagoak izaten dira, eta norberak eraman behar du zakarra alde batetik bestera zakarrontzia aurkitu arte. Gure helburua da zakarrontziak murriztea eta guk kontzientziatzea zakarrontzietara iritsi arte zakarra ez botatzeko. Horretaz gain, dauden zakarrontzi batzuk, bai aurre ikusten dela kentzea esan dudan bezala, baina baita ere beste batzuk tokiz mugitzea. Hala ere, gu guztiok, gure ardura da, dena garbi mantentzea, eta hor daukagu guk egin beharra, ez? Ikusten dugunean ez daukagula zakarrontzi bat gertu, gorde, eskuan eraman, eta hurrengo zakarrontzian bota. Eta ahal izan ez gero, birziklatu. Eta zuek zerbait ikusten baldin baduzue herrian, faltan botatzen duzu edo, udalak dauka ataritxo bat, iradokizunak eta kexak, eta hor zuen proposamenak urtean zehar ere egin aldituzue. Eta eskerrik asko, ze lan bikaina induzue. Kaixo berriro, Maren eta Raina, lehen da bizi barkamen eskatu, porque lehen ere buru esto eta orkestu, orduan, bueno, direktoko orduritasunak, bai? Nere izena Aiora da, bai? Zakarrontziak gehiago usteren inguruan, aipatu azkenean, Eibarren dauden zakarrontziak gehienak egunero ustutzen dirala. Baina maiztasuna bai aldatu daitekela, eremu bakoitzetik bestera, populazioan arabera, auzo bakoitzan bizi den jendeare kopuruaren arabera. Gero, mankomunitatea bai da konstiente, gaikako zaborrontzia hauek askar betetzen direla. Azkenean botatzen ditugun produktuen volumenan arabera, askar betetzen direla, orduan horren konstiente da. Gero, gure erabilera ere bai, kontuan izan behar dugu, azkenean, plastikozko zaborrontzi baten, sartzen badugu, boltsa plastiko handi bat, atera beharrenean eta banaka sartu, espazio gehiago okupatzen du. Orduan, hortan, herritar guztiok ere pixkatxo bat lan pixkat egin behar dugu. Eta esan dozuen moduan zuen aurkezpenean, garrantzitsua da, azkenean alik eta zabor gutxien sortzea, ez? Hori gure esku dago, eta hortan denok saiatu behar gara. Bai? Eskerrik asko. Kaixo, gu Izara eta Izan gara, 6 mailako ikasleak eta lasai izazitik gatu. Egindako lana. Ur kontsumari buruz ditugun ohiturak aztertu ditugu. Elatzeko hainbat ikasle eta hainbat familien artean ikasta baten bidez. Ondorioak. Orokorrean ez dugu ur faltarik. Kontziente gara ur arazorik ez dugula, baina gaiari buruz hausnartzean ur kontsumoa gehiago zaindu dezakegula konturatu gara. Konpromezuak. Ur kontsumoa murrizten saiatuko gara. Dutxa gehiago eta baino gutxiago hartuko ditugu. Kiroldegian gaudenean ur gutxiago erabiliko dugu. Garbigailua beteta dagoenen jartzen saiatuko gara, eta ez erdizka dagoenen. Proposamenak. Herriko iturrien ur kontsumoa mugatzea eta ur gutxiago gastatzeko. Adibidez, bakarrik botoiari ematen ura botatzean, edo iturriak ura prezio gutxiarekin botatzeko prestatzea. Kaixo Izaro eta Izan. Gaur egun dauden iturri gehienak botoizkoak dira. Eta jartzen diren berriak ere, eta gero eta eraginkorroagoak izaten dira.
Horrelakoak ez direnak iturburu urak dauzkatenak dira, eta ura etengabe isurtzen da lurpeko ur gordailu batetik datorrelako. Bale? Eskerrik asko. Kaixo, gu Mai eta Garazi gara, eta DBH bigarren mailako lehenengo eta bigarren mailatik gatoz. Gure eskolan bi gai lan ditugu, bat eskola mailan eta bestea herri mailan. Eta herriko gaiari dagokionez, DBHak prestatutako galdetegia bete genituen. Zikloka gai desberdinak landuz. DBH lehenengo eta bigarren mailan erosketa ohiturak. DBH hirugarren eta laugarren mailan arropak, eta batxilergoan aisialdia. Galdetegi horietatik abiatuta ondorioak, konpromisoak eta proposamenak atera genituen. Eskola mailan urmaela egiten aritu gara, eta horren beste gai bat landu dugu, lehorreko ekosistemetako bizitza. Eta helburu horrekin lotuta, listora asiatikoen trampak jartzen egon gara. Gu galdetegitatik hainbat ondorio atera ditugu, baina labur bilduz honakoak dira. Alde batetik, herriko merkataritzak arreta pertsonalizatua eskaintzen du, eta kalitate hobeko produktuak eskaintzen dituzte. Hala ere, babesik gabe denda batzuek itxekin beharko dutela uste dugu. Bestalde, arropa gehiegi erosten dugu, eta gutxietan erabilitakoa azkar botatzen dugu. Horren bestez, baliabide natural asko xahutzen dira, eta kutsadura handitzen da. Ere, teknologiak eragin handia du aisialdian, eta sare sozialak asko erabiltzen ditugu, planik egin gabe. Bestalde, gehiegizko kontsumoak ingurumenari kalte egiten diola uste dugu. Ziklokak konpromesoak hartu ditugu. Lehenik, oinarrizko produktuak herriko dendetan erosiko ditugu, eta kate handietan gutxiago erosten saiatuko gara. Horretaz gain behar dugun arropa bakarrik eta kalitate honekoa erosten saiatuko gara, gutxiago kutsatzeko. Gainera, bigarren eskuko arropari garrantzia gehiago emango diogu. Baita ere, herriz aldatzeko edo tokiz mugitzeko aisialdirako planetan garraio publikoa edo kutsadura gutxiago sortzen duten aukerak erabiltzen saiatuko gara. Udalaren zato okurritu zaizkidugun proposamenetatik, ziklo bakoitzeko bana aukeratu dugu. Publizitatea egin eta denda txikiak erakargarriago bihurtzeko iragarkiak edo promozio kanpainak sustatu. Moda jasangarriari buruzko kontzientziazio kanpainak, tailerrak eta ikastaroak antolatzea. Herritarrei arropa konpontzen edo sortzen irakasteko. Eta azkenik, tokiko kultura babestu. Aisialdi iraunkorra bultzatzeko eta jendea gutxiago mugitzeko herrian bertan jarduera gehiago antolatzea. Kaixo, egunon, Mai eta Garazi, eskerrik asko zuen proposamenengatik. Gure ustez ere oso importantia dela sustatzea tokiko merkataritza, horretarako publizitatea ezinbestekoa da. Gure aldetik, dendarien elkarteekin batera, antolatzen ditugu hainbat ekintza urtean zehar, igual ezagutuko dezue, bat da, plataforma Erosi Eibarren, dela gure iniziatiba bat, plataforma da erosieibarren.eu zen, eta horren bitartez, egiten deguna da, bono deskontuak adibidez, eskaini, bertan Eibarren erosteko deskontuekin, pizka bat ohitura bat bebai sustatzeko Eibarren erosteko, eta bebai, hainbat ekimenak, adibidez moda desfilea, Eibarren, braderixa, dala ekimen bat dendak kalera botatzeko, eta beste ekimen batzuk, zuek esan dezuen helburuarekin, pizkat sustatzea eta ohitura hori Eibarren erostea jasangarriagoa delakoa uste dugula. Eta eskerrik asko. Apa, Garazi eta Mai. Gaur egun Eibar modan desfilea urtero antolatzen da. Ekitaldi honek helburua tokiko saltokien sormena eta kalitatea nabarmentzea da, Eibarko moda sustatuz. Gainera, tokiko saltokia publiko berrietara iristeko eta beren produktuak eta zerbitzuak ezagutaratzeko aurkera da. Bestalde, urtero berrerabili eta berrasmatu taileren udaberriko eta udazkeneko edizioetan arropa konpontzeko eta berrerabiltzeko tailerrak egoten dira programaren baitan. Eskerrik asko.
Udalak badauka kultura agenda bat, ez dakit ezagutzen duzuen, hilero ateratzen den aldizkaritxo bat da, eta egia da bertan batzutan, eta hori bai dela guk zuzendu beharreko akats txiki bat, batzutan gertatzen zaiguna da, bi ekintza solapatu egiten direla. Bi ekintza gainera, adin tarte berdineko umeentzat. Momentu honetan, sortu da umeen kontseilua, ez dakit ezagutzen duzuen, eta gai hau oso interesgarria da, ze proposatzen duzue tokiko kultura babestea eta aisialdi iraunkorra bultzatzea. Tokiko kultura, bai Eibarren eta bai Euskal Herrian ezinbestean bere tokia izan behar du bai edo bai, gure nortasuna delako eta asteburu honetan esate baterako Eibarren bertan bihar, eta uste dut zuek ere aterako zaretela, tantanez tantan da, eta igandean Euskal Jaia da, eta horretan guk jarraitu inbar dugu, bai guk eta bai zuek. Azkenean hau da generazio batetik bestera pasatzen diren ekintzak. Eta aisialdi iraunkorra egiten diren ekintza batzuk dira, baina batzutan gertatzen dena da ekintza hauetara parte hartzea ez dela izaten espero dena. Orduan hor bai bat gure aldetik proposamen erakargarriak egitea, baina bestetik herritarren eta haur eta gazten parte hartzea bultzatzea horrela gehiago antolatuko zirelako. Baina lehen esan dudana, gai hau oso interesgarria da ume kontseilu horretan lantzeko eta proposamenak baldin badituzue kultura sailera bideratu. Datorren ikasturtera begira eskuhartze plana hautatu beharra dugu. Eskuhartze plana ikastetxeok udalaren laguntzarekin egin beharreko proiektua da, eta horretarako egin berri dugun diagnostikoan oinarritu gara. Martxoko eskolarteko foroan ikastetxe guztietako ordezkariak batu eta hainbat proposamen mahai gaineratu eta bozketa egin ondoren honako hau adostu genuen. 2025-2026 ikasturtean batera aurrera eraman nahi dugun proposamena. Rukatza soka eta bigarren eskuko soka. Bueno, txaluak gure adostasunaren isla da dira. Oso ideia interesgarria iruditzen zaigu, ekimen polita da, eta lehen beste galdera bat erantzuten Andoni Zinegotziak, nire lankideak, esan dizue udalak urtero 3 bigarren eskuko azoka antolatzen dituela, eta hurrengoa udako azoka da maiatzak, 31an, eta da Errebalen goizeko 10:00 aurrera. Guk badakigu udalan horrelako azoka bat antolatzia, zelako lana suposatzen daben, zenbat gauza jakin behar diran, eta antolatu behar diran, baina ilusioarekin da gogoarekin dana lortzen da. Eta gero bebai gure aholku bezala kontuan eduki segunetan jartzen duzuen azoka, ze ahalik eta arrakastatsuena izateko, kontuan eduki egun bat aukeratu beharko duzuela jendea joan izateko, lanean ez dauden egun bat, guzti hori kontuan edukiko duzue, hori gure aholku gisa, eta udaletik guzti ziur gaude lan bikaina egingo duzuela beti bezala, eta azoka arrakastatsua izango dela, eta aurrera lanarekin eta jarraitu horrela, benetan gure partez zorion handiak.
norbait animatzen baldin bada, edo zalantzaren bat baldin badaukazue, zer gehiago, aprobetsatu, orain hemen daudela, galdetzeko. Inor ez dauzartzen, dana argi orduan, gogotsu datorren urteari begira proiektua aurrera eramateko? Bai, oso ondo. Orain, eukiko duzu mugitzeko gogua, gozi... Entzuten da? Ez dakit, bestela entzuten didazue. Gozi eukiko duzue baita ere, baina, bera jaitsi aurretik zer jatera, oparitxo bat jasoko duzue, eta mesedez orain antolatu hola nahiko harin, argazki bat ataratzeko guztiok. Bale? Eskerrik asko dan hori. Dakizuen moduan, normalean ateratzen dugu argazkia eskaileretan. Bai? Sarrerearen eskailera horietan, horra jaitziko gara, baina itxaron, atera baino lehen, gauzatxo bat hartu behar duzue. Bai? Eta hartu, joan eskaileretara, eta gero hasiko gara 11:00arekin. Bale? Venga, eskerrik asko.